Suaren froga. Novela historiko honek irakurlea bidaiatzera inbitatzen du. Bidaia bat denboran eta espazioan. Alde batetik, lagun Joanes López Zeraingoa izango da, 1988 urtean jaioa, eta inkisizioak 1930an Granadan errea. Eta beste aldetik, espazioan ere bidaia bat bada, zeren erre baitzuten liburu heretiko batzuek, doktrina berriaz idatzitako liburutxo batzuek, erasmistak zirenak. Eta hor, nire irudimenaz baliatuz, egin dituzen bat bidaia lehenik, Salamankara ikastera bantzenekoa, gero Tolosan Oksitaniakora, gero Parisa eta Bergen ere han topo egin zituen Erasmo, Bibes eta beste zenbait pertsonaia interesgarri. Itzulitakoan Herberetatik, Espainiara, saiatu zen doktrina berria zabaltzen, Medina del Rio Seco, Valladolid eta Gaztelaldean, baina azkenean potxo egin zuen alegin horrek eta moroa konbertitzera bidali zuten Granadara. Han, Granadan ere, liburu bat idatzi zuen arabeaz moroak kristaltzeko bidean ezartzearen. Baina, inbiriak zirela eta azkenean inkisizioak bere sermoiak eta bere liburuak aitzesten zituenez egin zuten. 1930an esan bezala. Beraz, euskaldun martir bat bezala kontsidera